Badakizue, norbera dana ezilik egeu, baina zueri solizionak. Ezenek esko, plazer handi da, Donosti zuen azalate gazte escena, ez da hain gazte escena gaur zuertez, baina, bueno, disfrute daigun eta ondo pasatu daigun da batera, guk gogotzu gauza. Ezenek esko.
Beti falta gente, bai, kartzelatan dauzenak, eta bai, iesen dauzenak. Euretzak.
hasten zan, guk egin du lehenengo abestize, gatibu moduen. Laster igarriko zua, emarra joten hasten danien lagundu bezez.